Gaur iMovie programa nola erabiltzen den erakutsiko dizuet. Horretarako lehenik eta behin iMovie programa ireki behar dugu. Behin programa irekita dugunean, nahi ditugun artxiboak inportatu behar ditugu. Horretarako artxibo importar pelikulas eta nahi dugun artxibo aukeratzen dugu, adibidez, ni honako hau aukeratuko dut. Orain, pizka bat itxoin behar dugu. Behin irudiak ditugunean, nahi ditugunak aukeratu egiten ditugu eta beherantz garraiatzen ditugu. Orain erakutsiko dizuet nola jarri daiteke soinua. Honako ikonoan klik egin, honako leihoan nahi dugun karpeta aukeratu dezakegu, da gero hemen nahi dugun abestia. Nik adibidez honako hau aukeratuko dut, nahi dugun lekuan jar dezakegu. Soinua mozteko edo txikitzeko bi aldetatik egin aldugu, da nahi dugun lekura garraiatu dezakegu. Soinuaren atalen bat jarri nahi baldin badugu, espreski holan egin dezakegu, nahi dugun atala aukeratu, da hori da gure bideoko soinuan agertuko dena. Leiho honetatik ateratzeko bekoan klik egitearekin nahikoa da. Argazkiak bideoan txertatzeko, argazki kamerako ikonoan klik egin, eta berriz ere aurrekoan bezala, karpetak aukeratzen ditugu, da nahi dugun irudia garraiatzen dugu nahi dugun lekura. Gero, titulua jartzeko, ikonoari ematen diogu, da nahi duguna hautatu egiten dugu. Nire adibidez, asko gustatzen zait honako hau. Nahi dugun lekura garraiatu egiten dugu, adibidez hasierara, eta gero hemen nahi dugun titulua jartzen diogu. Ikusteko nola gelditu den, playri ematearekin nahikoa da. Luzatu nahi baldin badugu, soinuarekin egin dugun modu berean egiten dugu. Gero, trantsizioak ditugu. Honeri eman, da nahi duguna aukeratu dezakegu, adibidez, niri hau gustatzen zait. Nahi dugun lekuan jartzen dugu, adibidez hasieran ere, da playri ematearekin ikus ditzakegu nola gelditzen den. Gero aldaketa sakonagoak egin nahi baldin baditugu, iMovieri eman, preferentzia sí, eta mostrar herramientas avanzadas sí, eman behar diogu klik. Nik jarrita neukan, baina normalean kenduta dago. Inoiz erabili baldin ez baduzue. Gero klik egiten dugu bideo gainean, da uberi ematen diogu. Honetan, klipen klik egin, eta ikus dezakegu nola bideoaren denbora aldatu dezakegu, zenbait ukitu eman aldizkiogu, adibidez txuri beltzekoa, edo beste zenbait. Egin dezakeguna ere da abiadura aldatzea. Horretarako, honi eman behar diogu, da zenbait minutu itxoin behar ditugu aldaketak egin ahal izan baino lehen. Behin, bideoa konbertituta aukera daukagu bideoaren abiadura aldatzeko. Azkarrago jarri dezakegu, abiadura normalean edo mantsoago. Bideoaren irudiak atzetik aurrera joate jartzeko aukera ere badaukagu hemen. Eta gure irudiak estabilizazio gutxi baldin badauka, botoi hau sakatu dezakegu, da programa saiatuko da ahalik eta gehien estabilizatzen. Gero,
bideo hori ematen baldin badiogu, guk egin alditugu ukitu guztiak. Hemen daukagu esposizioa, brilloa, kontrastea, koloreak, eta guk mugitu dezakegu eta aldatu guk nahi dugun beste, ikus dezakezuenez. Vale. Gero, bi irudi moztu nahi baldin baditugu, ezkerreko botoiarekin sakatzen dugu eta dividir kliperi ematen diogu. Gero, egindako zerbait desegin nahi baldin badugu, komando eta Z da egindakoa, ikusi duzuenez, guztiz desegiten da. Gero, klik egin dezakegu irudiaren gainean, da Z ikurrari eman. Ikusi duzuenez, hemengo laukian aldaketa bat eman da. Honekin beste motatako ikutuak eman aldizkiogu gure bideoari. Batetik bideoaren norabidea aldatu dezakegu eta bestetik ken bursin ematen baldin badiogu egin ahal duguna da, horrela egiten baldin badugu, gure bideoa lauki berdetik hasiko da eta lauki gorrian amaituko da. Irudia handituz joango da, lauki berdetik, lauki gorri osoa irudiarekin bete arte. Gero, bideoa gorde edo internetera bidali nahi baldin badugu, egin behar duguna behin bideo guztia amaituta dugunean da compartir, exportar pelikula, eta nahi dugun lekuan jar dezakegu, ikusten duzuenez, nahi dugun karpeta. Gero hemen behean agertzen zaiguna bideoaren tamainua da. Guk hori ere aukeratu dezakegu. Gertatzen dena da ahalik eta handiena denean, espazio handiagoa behar duela, da denbora gehiago behar duela ere gordetzeko, da gero interneten eskegin nahi baldin badugu, baita ere. Besterik gabe, ez dago beste gauza asko daude honi buruz esateko, baina esan ditugunak baino askoz konplexuagoak dira. Beraz, hemen utziko dugu momentuz.